aldu, segidarik jarraipenik irigoien abizenak zentzu hortan? Bueno, nik uste beraien nahi badute mintzat, lagundu zeko dispuesto entzoni. Eskura izango dute harria. Bai. Taitarik gustatuko litzaioke? Bai, noski baiet. Ilusio emoitzake. Bi txiki dituzu ezta? Bai, binezka. Zenbat urte edo ze... Batek 2 hilabete, 2 urte eta 4 hilabete eta bestia 6 hilabete. Taita lanetan ondo? Bueno, ez da gerresa, Ustez ondona perpauta on garaian, baino ez beak perpatu azte joi pertsona eta saiatzea juk. Ez egitea asmatuko dugu, baino... Seguru bai. Zer da zailagoa? Harri astun bat bizkar gainera eramaten edo ume txiki bat besotan hartzen? Ume txiki bat besotan hartzen. Bai, askotan harri batekin nazkatzen maiz, utzu hitek eta ez da pasatzen ez, baina umi ez da guzteik eta... Julen, zati galdetezu hoi? Harri jasotzailea da bera? Bi txiki dauzka. Aita izatekotan zabiltza da. Ez, eta harria jasotzeko asmorik ere ez daukat, esan edut. Kezkonduin behar da, ja, laizte. Bai, eta ja, idazare ikusten. Zurine, anoa gunea, hartu. Ano, ze? Pintxo, anoa gunea, abitu ailamendua. Jan, pintxo batzuk eta abe gondortxe, goxo. Azkena jokatu duzuna esan dugu Gorosti harria. Bai. Berriz ere irabazi eta gainera puska desentekoarekin, Bai, egizan aurten ez nintxon prestatuta horreako ez, egizan 3 hilabete geldik egon nauk. Eta pixka rodaje pixka ditzen hasita gitzen den horreako. Eta azkeneko momentun entrenamentu bat beste egin eta erabaki ginen jutia. Eta lan polita eta zeu ez dek fizikoko lan fuerte ez oso lan esplosibo edek. Eta nahiko ondo eta zeu bai. Lan esplosiboa, zuk minutu eta 48 segundu besterik ez zenituen behar izan, hori egiteko. Beraz, azkar egin beharrekoa, hori da pulsazioak eta oso azkar oso goian jarri eta... Oso esplosibo edek bai. Eta listo. Baina aurten ere ondo atera. Bai, egizan lan hortan ondo moldatzen bai. Geldi aldi baten ostean irabazi duzu ordea, zer dela eta? 3 hilabeteko geldialdi hori? Lehen esaten dut gana, ez pixkat lanak akumulua bintzizkitek, bai aitatasun asunto hoi, entrenamentu lana eta pixkat hasi berra zegoen pixkat sailkatzen gauzak ez, preferentzia iman gauzai eta denboraldi bateako geldik egon hau eta dana beharra izan dugu ez, bestela nahiko lan juntatzek egizan eta bi txikio ekinda gehiago ez. Orain berriz ere entrenatzen hasi zara edo? Bai, ointxala hilabete bat edo hasi nau pixkat entrenatzen eta nahiko guztua ez, Gorostiko ondo eta zaigu eta hain ze saitze duen. Hemendik aurrera ze helburu daukagu zentzu hortan? Hemendik aurrera oain Gipuzko txapelketa pixka prestatzen hasiko gaituk. Ondo prestatzeko aukera daukan. Hau ekain uztaila inguruan izaten da, ezta? Bai, normalki bai. Oandik fetxa egitzi gutek esan, baina normalki bai. Eta horra puntuan iristea espero duzu behintzat edo? Bai, egidek horre kontrario gorra da, ez? Oain urra, odei hor kontrario hona zerek, eta urte guztin harri txikioekin ibiltze janak, ez? Eta gu pixka nola biltzegan, salto ginez harria handi txikik, horreko prestatu nahi du pixka bai.